Goizien hotzaiteu, gero euskia atatzea, baina alare hotzaiten zaiteu. Euri ere iteu, baina egin betu. Zeru dana urdin. Ikusi Blondin zuzendarien pelikula berri hau. Blondi oin dela 2 urte, uste egon zala hemen. Ez dakit ze sekziotan, Horizonte Latino zen uste. Eta asko gustaziten, pelikula are. Eta oin hauek hartzeu, Belen, Argentinako histori bat. Oin dela urte batzuk gertazana. Neska bat sabeleko min izugarriekin jutea ospitalea. Eta bertan, derrepente, polizia sartzea. Eta esate jo, txilotutak egatzeala eta kartzela ematebe aborto ilegal bateatik. Baina aborto hori behan alda, ze pasada, beak ez du abortau, beak ezakin umizakela, ze pasada hor. Eta movimentu honi esker, segureko kristuen montazanaren Argentinan, eta hortik aurrea, abortue legalizain zeben. Eta oso importanti zentzaren epokan, oindala ezerrez. Eta pelikula oso ondo inda dago, 8 ikusteko, ja gaina 5. egune dara, eta tinain pesaue. Oso ritmo honake, oso musika honake, oso zuzentzeko era, dinamiku edake, eta hori gustatzen zat. The Sound of Jeep Java. Impactau dela dit, Pelikuli bukada, hasi die kredituek, eta sala osue, gerage asientuen, eserita, asimilatzen, ze ikusi duen. Wow. Ze inderdaken. Gazan gertatzea. Gazan bertan kotxe bat tirokatze be, eta ume bat geratzea bertan, bere 6 pertsonakin, 6 pertsona horiek hilda, eta neska hori hitz egiten hastea bat biko pertsona batekin, eta pelikula osue da rekreazio bat, nola izentan dei hori, ez? Eta dei hori gaina entzutean ahotza, hipja bat, benetakoena da, hori joku hori, ez, ahotza benetako izitiek, pero baita batzutan bat biko gizonak o neskak baitaren sartzeitue ahots originalakin, eta bestetan interpretaute die. Eta bukaeran ikustezu benetako bideue, nola izentzan, atzenetako deio bat, eta... Wow. Ez da gogoratzeten, horako pelikulak gogorri, ze ikusten izana benetan gertazan, eta eske entzutezuna benetakue da. Orduan, hor dago zehose, ezin dana deskribio ez bazu ikusten. Eta aurtengo, pelikula impactantena hau da, endu daipe, eta eske benetan ez dut
enaiz akordatzen, bada hon besteik, hola, inbeste zauditena. Ez, egongo zan Blackfish dokumentala, hango SeaWorldeko orkakin, baino... ez dakit. Bueno, bateri bagabe hainaiz geratzen, eta azkar errokun berdet. Oin bugonia ikusten nikue, Yorgos Lanthimosekin, Yorgos Lanthimos, oin momentuen dakeun direktoreik, guztukuna dut. Ze, iteitun gauza absurduek, nahi absurdu asko gustatzen, eta, bueno, Lanthimosek kreatzeitun universo hie, es que maravilla bat, atzena Poor Things, wow, Kinds of Kindness, kaninokin hasi izan dana, kanino, buru juntzikon kanino egiten, eta hortik aurrea, bueno, gehiago hasizako juten, eta gero batzutan, bueno, la favorita bezalako pelikula normalak egiteitu, baina, bueno, ikusik edo bugonia zer da, extraterrestreen inguruen dijuela, Emma Stone ez da extraterrestre bat alda, no ze, eta hortan jokue, pelikulin jokue hori dela. Beraz, oin ikusikoet, eta gero aparte, komenta ber nizuen Las Corrientes. Las Corrientes ez dit gehiagi konbentziu, ze naiz sartu bere joku hortan. Ez? Osea, pelikulie kontatzen da, neska bat, derrepente, bere biziko momentuik algidonetako baten dago, premio bat ematei jo be, eta hori dana, eta derrepente esateko, bueno, neia, ena oso ondo. Horon premio bota iteu, azteak gauzak sentidoi gabe iten, badi bat pensamento intrusibuek. O lehio bat eten jartzea horat, esatezu, hemen dizaltatze bat ze, ez? Ta neska honek, initeu, ez? Horko etortzea ezkoen pensamentu intrusibanak initeitu, eta, bueno, pelikulik, horrekin jokatzeo, eta ez da hola oso ondo, eta hori dana, nahi, bueno, aparte, lo hartzen nahi nizen, gaur ez da oso egun hona izaten nahi, ze lo, osea, nekaute, no? Yorgos Lanthimos, ez du fallatzen. Jesse Plemons eta bere, bueno, anai badake, eta bi horiek, die Estados Unidoseko, konspiranoiko horietako batzuk, eta uste be, Emma Stoneen personajie, alien badala. Bueno, enpresa multinazional badake, eta segureko dirutzi dake, eta, bueno, sekuestra ditebe, eta etxea emate be, eta horra aztezazko be, aztezako be probak egiten, gauza galdetzen, eta, behan naben nodriza horta eman laiken, ze, bueno, uste be, erliek akatzen nahi bidela, eta humanidadie bukakoala hori gertatze baldima, eta hori dela extraterrestre hauen objetibu, eta, oso grazioso da. Pelikuli hastea, eta historio honetan sartzea, personaje ikustatzea eskitu, eta gero, eta bukaera horta jatzea, eta bukaera hori, dana izteu, zirkulue izteu, perfecto, eta, bueno, asko gustatzen. Eta honekin amaitze deu, 5. eguna, bihar ikustegea. Atzoko bideo egin markau, ze gaizki gozan, da problemak ikusten ditun, baina hau hemenik aurrera ja ondo. Así que bihar arte.